Seguru dagoeneko dano dakitzuela, abuztuaren 12an, eguzki eklipse oso bat egongo dela. Urtean pare bat aldez egoten den fenomenua da, baina aurten berezia da gurian, etxetik eta gertutik ikusteko aukera edukiko dugula. Beraz, galdera sorta bete etorri gara Bergararaino, Iatargia astronomia taldeko kide batekin berba egitera. Josu González. Kaixo? Arratsaldeon. Arratsaldeon. Abuztuak 12. Bueno, ja fetxa hori dena da ja gaur kalendarizioan markauta. Bai. Eguzki eklipse oso bat. Zer da eguzki eklipsea? Zer da eklipse bat? Bueno, eklipse bat da, karri dut hemen mapa bat hiru dimentsiotan ikusteko pixkat, etxian indako mapa bat. Eklipse bat da honakoa, pentsa hau dela eguzkixa, bai? Zuak eguzkixa, hau da lurra, eta momentu jakin batean eguzkixa, lurra eta ilargixa lerrokatu itzen dira. Bai? Hau izango zen ilargixa, eta eguzki eklipse baten ilargixak lurran eta eguzkixan erditxan jartzen da, eta beraz, keizpia botatzen da lurreko eremu batera, nun momentu jakin batean gaua itzen da toki horretan, minutu gutxiz. Hori izango zen eguzki eklipse bat. Eta holako bat ikusiko dugu, baina eguzki eklipse oso bat. Oso bat. Eguzki eklipse oso bat, debagoienian ikusiko oso bat erdizka. Hau da, herri batzuk osotasunak dauka franja bat, bai? Debagoiena justo zatituta geratzen da. Arrasate, Altxabalta, Eskoriatza geratzen dira osotasunan franjan barruan, eta Bergara, Elgeta eta zein baltagat? Antzola? Antzuela geratzen die franjatik kanpo. Horren ari esatia, eklipsia eguneko izango dela osotasunan franja barruan daren herritxetan, eta Bergaran adibidez, osotasuna lortuko da eguneko 89,89, ez da gau ezingo guztiz. Eta hori ja hola dau finkatuta... Hori matematikak eta fizikak esaten dautzue hori hola dela, eta hola izango dela, bai. Beraz, kontutan hartu biako dugu, kasutan adibidez Bergaran gauz, hemen, mobibiako gara, Lehintzaldera, edo Arrasatera, Bai, edo bestela, beste zen lekutara. Ze abuztuak 12 jente asko portan egongo da, bai. eta hori be kontuan hartu biharreko izango da, ba. Bai, Bergaran izan leike kasua nahi izatia zuk norberak bere herritxean ikustia. Nahi gustako gaten pila bat, eklipsia Bergaran bizitzia. Baina daukate horre sensazio kontrajarriak, ze hemendik ez da eguneko gau ezingo, eta orduan eklipse batian daren fase diferentiak ez dira ikusiko bertatik. Naizta zure herritik ikustia izango den bastante flipantia, ez? Eta hori, bestela, mobitzen mentza pixkat Arrasatera eta hemen ikusteko zu osotasuna. Baina, Arrasaten bebai, lerrokatzia naizta osotasunan barruan egon, ez da guztiz perfektua segatik. Ze osotasuna franja kilometro batzutako franja bada, eta Arrasate dago franja horren eskina batian. Horren nahi esatia, gau baingo dela, baina gau baingo da segundu gutxitakoa, 10 segunduan ero bakarrik. Aldiz, franjaren erdira juten basa, adibidez, Burgosen Lerma dago franja horren erditxan, hor gauak iraungo dau minutu eta 55 segunduro. Apresiatzeko samurraua eta... Bai, eta bizitzeko eklipse bat ez duzula bizi 10 segunduan tita. Baina, beste alde batetik, zure baianan, zure etxian bizitzia, bere xarma dauka. Sarreran aipatu dut, eklipseak egoten dira urtero. Bai. Zati da berezixa? Aparte gurian egongo dalako, eta hori da berezitasuna, ez da? Berezitasun bakarra daukana da gurian tokatzen dela. Urtero pasatzen da bitan gutxienez, bi eguzki eklipse egoten dira gutxienez urtean, eta tokatzen jaku hau etxian bertan, da oso ez ohikoa, azkenengoa 1905 urtean emon zen, abuztuaren 30an, eta fenomeno bat, nire aitzitzak eta mamak ez ebenak ikusi besta, orduan denbora asko pasau da. Eta hurrengorako, izango dela 2193an, hemen Baiaran, pentsa oso bat urte pasako dian. Ez da berriz errepikauko hau hemen. Abuztuaren 12koa lerrokatze perfektua izango da, Josu? Lerrokatze perfektua, esan bezala, bai, lerrokatze perfektua da franja horren barruan, lerrokatze perfektua moten da, gaua itzen dalako. Eguzkixa, ilargixa franja horren barrutik pasatzen da, lurrian dibujatzen daben franja horren barruan gaua itzen da guztiz, baina lerrokatze perfektua, esan bezala, Arrasaten badar lerrokatze polit bat, gaua itzen dalako, baina niri gustatzen nik esaten duten bezala, perfektua izango zen franja horren erdixan nun gauak hor gehiago irauten daben, bai, aldamenetan baino. Beraz horren bila familiako gineaken ez, eta jendia dagoeneko ja topau dagoen eta badakigu topera dauzela hainbat lekutako... Bai, hemen hotelak eta hartu daben jendiak, aspaldi hartutako bai, zu pentsau, eklipse hau hasten dela Errusia inguruan, pasatzen dela Groenlandiatik, Islandiatik, eta gero hortik itxaso pila bat hartzen dau, franjak, itxaso pila bat, eta gero hartzen da Iberia penintsula barrura, orduan doka lur oso gutxi ikutzen dago eklipse honek. Eta gehien ikutzen dabena da Iberiar penintsula barruan. Orduan,
ze pasako da, mundu guztitik eklipse iztari asko etorriko diela gurera eklipse hori bizitzera. Orduan, franja txiki baten elkartuko da mundu osoko jendia. Orduan, reserbak eta dare oso zailak. Halako eklipse batek, bueno, nik uste dut eklipse guztixek lau fase ditu, ezta, Josu? Bai. Konta idazu. Lau fase. Lehenengoa izango zen, eklipse partzialtasuna hasiko zen. Hasiera baten ezin konturatuko, baina jartzen baginen eguzkitako ez barkatu. Eguzki eklipse antiojuak, eta eguzkira begiratuko baginen ikusiko ginen, eklipsia hasten den orduan, adibidez Bergaran zaldeko 7 eta 7 hasten dela, baina eguzkia daukala zatitxo txiki bat janda. Eta poliki jungo da, gehiago jaten. Gaieta bati hainka hitzen jatzen dian bezala. Jungo da, gero eta gehiago partzialtasun hori, gero eta gehiagora. Eta helduko da momentu bat, ja osotasunetik oso gertu dagonean, ikusiko diela Baileyren perlak. Ontsa esango du esan hau. Ilar gizan gainazala ez da laua, dare kraterrak, dare mendixa, dare aranak. Eta orduan, ilar gisa doian, eguzkia tapatzera isa guztiz, aran horretatik eta diferente argixia toki diferentatik sartzen da, argi txikitsuak, eta momentu baten emoten dabe perla batzuk izango da zien bezala. Hori deitzeko Baileyren perlak dauka izena, segatik dokumentau zeban, fenomen hori Inglaterrako astronomo batek zela Bailey abizena zeukana, eta 1856an dokumentau zeban fenomen hori. Hori eta pixkatxoa berandu hau, ja azkenengo geratzen dien zuluetatik, azkenengo aranen geratzen dienak eguzkia argizia sartuko da, eta eguzki izpi handi bat ingo da, deitzen dena, hor ikusten dena erakusketan, diamantezko erastuna, bai? Hor ikusiko ginean dizdira hori, eta eguzkixan koroa, eukiko zebena diamantezko itxura, erastun baten itxura. Eta azkenik hori pasauta ja, osotasuna aterriko zen, barrazaten 10 segundu irango daben osotasuna, non ikusi halko dugun eguzkian koroa, dela eguzkixan kanpoko atmosfera bezala, eguzkian kanpokaldeko gainazala, geruza, kanpokoen geratzen den geruza barkatu. Eta gero poliki jungo ziren, oin izan duten fasiak, baina alderantziz zitzen. Etorriko zale lehenengo diamantezko erastuna, gero Baileyren perlak, gero partzialtasuna, eta hor bukatuko zen ja eklipsia. Eta batetik bestera, hasi eta bukatu, zenbat denbora? Hasi eta bukatu, behitu, hemen adibidez Bergaran hasiko da, uste gezki izan batzutera, hasiko da 7:32 inguruan, hola da, 7:32 inguruan hasiko da, partzialtasuna, eta bukatuka 8:27ko osotasuna hemen helduko da, nahiz eta osotasunera heldu, 189 heltzen delako, baina 8:27an helduko da, momentu hori. Hortik aurrera, gero ja Baileyren perlak eta diamantezko erastun eta die segunduzko gauza bat. Osotasuna hemen ez da eukiko Bergaran, bai arrasaten 10 segundukoa, eta gero jongo da, beste ordu bete zero, partzialtasuna. Ez duguna ikusiko da eklipsia bukatzen gure lurretan, segatik eguzkia eskutauko da, hortzimugatik bera ja jaitsiko da, ondikan eklipsia bukatzeke dagoenean. Aipatu dugu, osotasun momentu hortan debagoienean, Antzola, Bergara eta Elgeta kanpuan, Arrasate, Oñati eta Lehentzaldekoak franja horren barruan, baina ondo ikusteko beste hainbat leku hobieuak be egongo diala. Claro, eta egun horretan lainoa baldin badau, eurixia baldin bada? Egun horretan lainoa, hemen astronomiara saletu baganak Euskal Herrian, dakigu holako evento importante bat dagoenean, eroitzen badau gure artean geratzen baga data konkretu baten zerbait ditzeko gure artean, dakigu etortzen dela egualdizia, ditzen dozku tok, ezin zate joan, hemen posible da, nahiz eta guztuan egualdi ona itxia dan logikoena, normalena, posible da lainulta gotia hemen, eta hori okaitzen sartzia atzaldian, dana lakua. Ordan, nik gomendatzen dutena da, hemendik bizitzian nahi amenak, badazpada kotxia preste eukitzeko, beste toki batera mobidu behar bada eklipsia ikustela. Ze adibidez, lainoa baldin badau, notatzen da, eklipse hori emuten dela? Notatzen da, gainera entzun daukat, eklipsia pertsona bate bizi izan zebala lainopian, eta bai dela bere xarma beba daukala. Dana dela, barkatuko zea, baina nik lainopian bizi baino, lehenengo aldizia esateko, ez dutela bat ikusi ondio, nahi xot bere forma naturalian ikustia. Betaurrekoak, beste gaiuren bat, olakorik erabiltzia aholkatzen duzu? Aholkatu baino, eguzkira zuzenian begiratu behar bau, derrigorrezkoa. Super, bale?
Bestela honek blokeatzen dugu eguzkitik datozten izpi gehienak, orduan bermatzen dozku gure osasuna ez kaltetzia. Orduan eguzkia zuzenian begiratzeko, eguzki eklipse antiojuak, derrigorrez. Baita behitu leke eguzki filtro batekin, papelakin, hola bai, baina sekula ez radiografiekin, ero negatibuekin, ero lako gauza ez ofizialekin. Hori zuzenian, begiratu behar bau. Gero zeharkako metodoa badare. Ari sartu behinke prismatiko bat, eguzkizai begira jarri eta bere argisa proiektu papel baten eta ikusiko ginuan eguzkizia ze forma hartzen doian. Holako forma ez zuzeneukoak badare jarretzeko eklipsia. Baina zuzenian begiratzeko eguzkitara? Zuzenian antiojoak eta gero bakarrik kendu behar da osotasuna dagoenean. Osea, ez argi gutxi dagoenean, eraztun txiki baukanean inguran, beste, osotasunakin bakarrik kendu. Bestela bizta, osasun kaltiak ukitzeko... Segundu gutxi izan arren be bai, ez? Bai, ze argi eguzkizia azkenean oso potentia da eta nahiz eta franja txikitxo bat euki bakarrik ikusai argixana ez jako behiti behar zuzenean. Fenomeno ezoikua gurian dalako berriro dinogu azkenean hori gabitzez hemen kontatzen, ikusi beharrekoa Josu dudabarik, beraz ahalegina inbierko ginuko ez da? Bai, hemen gainera kontuan euki gauzatxo bat, biziga oso eremu menditsu baten, eta datu oso importante bada, eklipsia partzialtasuna hasten danean, betu eguzkia saltu daukagun, baina hemen partzialtasuna abuztuan hasten danean, eguzki izango da 18 gradu da, bai? Gure buru gainean, 90 gradu, 18 gradu ja oso baju partzialtasuna hasten danean. Osotasuna tokatzen danean, ja bakarri dago 8 gradutara, orduan. Hemen, hona etortzen bazinean erekin abuztuan ikustera, hemendik ez ginen ikusiko, hor mendiziak, etxiak, dana dauko. Eta deba goienian, arazoak egon lehizke... Mendira orduan. Bai, orduan. Gomendioa, mendebaldia garbi dagoen toki bat bilatzia, eta hortelako askotan hemen gure baiaran zein bia da alturi irabazi. Orduan, gomendioa da hori. Ez geratu herriko plazan, zegatik ez dugu ikusiko ezer. Bai, ordu honetan abuztuan guzkixia beratxu doialako, ez da, guztiak beste. Bai, hori da. Gero eta bera, eta ordu horretan, justo eklipsia osotasuna ikusteko bezala dago, baldin eta toki alturia irabazten baduzu. Iatargikoak, zauzai emozionauta, gogotxu? Bai, gogotxu, jo, azkenean, nik ikusi ditut, ilargi eklipsia ikusita daukat, baina ez da sekula bizi eguzki eklipse bat orduan, eta gainera hemen, osea, egon die, ez? Urtean esan dugun bezala pare bat aldiz egoten die. Askotan tokatzen gatzu, negozu bat ikustia eta baldin basa eklipse iztari bat, igual hartuko zu hegazkina eta jongo ikustera, estatu batu eta lan tokatzen dalako aurten. Eta zurik fetxak kuadratzen dut delako. Baina hemen tokatzea bat etxe onduen, aukitzea aukeria, kotxia hartu, Bergaren ikusi, Burgosela jun, Soriara jun, momentu baten, niretako izan behar da oso emozionantia bizazan. Bueno, nik uste dut ez dakula ja itzakirik, eguzki eklipse iztari ez izateko abuztuera Parixean. Hori da, ordan bai, ze gainera oso fenomeno poli bat izango da, eta... Bueno, ea bada eguraldixak eta bestelakoak lagunik jendezkoen, eta benetan hortaz gozatzeko aukera dakun. Josu, eskerrik asko. Mila esker zuei.